Beste, Kataluniako gobernuko kargudunak eta ondoren Els Segadors kantatu dute. ANZ Biltzar Nazional Katalana ere lore eskaintzan izan da Biltzarreko presidente Dolors Feliuk diada eguna izanik Kataluniako alderdiei Espainiako Kongresuko negoziaketetan tinko eusteko eskatu dien. Zehazki Errezek eta Junts per Kataluniak inbestidurako hautagaiari baietz ez emateko, ez bada argi eta garbi independentzia egiteko. Arratsalderako antolatu du ANZ biadako manifestazioa Bartzelonan eta bertan parte hartzera deitu du Feliuk. Omnium Kulturaleko presidente Xabier Antitxek Espainiako estatua Kataluniarekin duen arazoa izan du hizpide omenaldian. Ordea galde egin dio autozuzenketa egiteko amnistiari dagokionez. Arratsalde on guztioi, iritsi da eguneko berriei heltzeko unea eta gaurkoan Kataluniako diada izango dugu. Hizpide ekoizteko lore eskaintzan izan da Per Aragones Kataluniako Generalitateko presidentea eta arratsaldeko manifestazioan ere izango da. Iaz ez zen bertan izan alderdi politikoen kontrakoa zelako manifestazioa eta ez Espainiako estatuaren aurkakoa bere aburuz. Aurten ordea, Espainiako gobernuari presio egitera bideratu dute manifestazioa, helburua zein den argi utziz herrialdearen independentzia. Gauzak horrela Aragonesek adierazi du amnistiak berez ez duela konpontzen estatuarekin dagoen subiranotasun gatazka eta irtenbidea erreferendumean datzala. Però l'amnistia per si sola no resol el conflicte de sobirania amb l'Estat. Catalunya vol votar lliurement sobre la independència. I fins que l'estat espanyol no doni resposta a aquesta reivindicació democràtica, el conflicte persistirà. Per això cal iniciar una segona fase de negociació, sumant complicitats i alineant estratègies, acordant internament una proposta inclusiva sobre com ha de votar la ciutadania de Catalunya i defensar-la conjuntament davant de l'Estat per fer-la possible. Tenim eines per fer-ho, com l'acord de claredat. Ho podem fer. Fa 4 anys, en una situació similar a l'actual, vam aconseguir treure els presos i les preses polítiques de la presó. I avui, amb la força que tenim com a país, hem de fer possible l'amnistia. Hem de fer possible una millora immediata del benestar de la ciutadania. I hem de fer possible donar un nou impuls a la negociació amb l'Estat per establir les bases perquè Catalunya voti. EAJak eta Euskal Herria Bilduk ordezkariak bidali dituzte diadara eta biek ala biek egin dituzte lore eskaintzak Rafael Casanova monumentuaren aurrean Bartzelonan. EAJko senatari Luke Uribe Etxebarriak Euskadi eta Kataluniaren eskubidea aldarrikatu du, haien geroa erabakitzeko modu baketsuan, demokratikoan eta askean. Bi nazio horiek dituzten lotura historikoak gogora ekarri ditu jeltzaleak lore eskaintza egin eta gero, kazetarien aurrean Euskal Herria Bilduk ere lore eskaintza egin du diada egunan aipatu bezalaxe eta Idurre Bideuren koalizioa abertzaleko senatariak esan du Euskal Herria eta Katalunia oso ondo elkar ulertzen duten herri bi direla. Herriari eta herritarren behar izanei erantzuteko modurik onena erabakitzeko eskubidea errespetatzea dela uste dutela esan du Bideurenek baita ere Bartzelonan. Adierazi legez argi dute burujabetza gehiagorekin hobeto erantzungo zaiela herriaren behar izanei. Diadaren bueltako berri gehiagoren zain badugu aipatzerik nola bueltaren 14. etapa Euskal Herritik igaro zen larunbatean besteak beste Larrainetik eta Urdatzetik. Uztarrozen bukatu zen etapa Belaugako portuan bada gure eskuk eta Nafarroa berrizaltza elkarteak bultzatuta herritar ugarik ikurrinak eta Nafarroako banderak atera zituzten errepide ertzetara. Txirrindulariei animoak helarazteaz gain Euskal Herritik igarotzen ari zirela ere argi adierazteko Ando Iriart Larraineko alkatea. Ez dela sekulan izan mugarik gure artean. Ez dugu sekulan ezagutu hau zerratua eta gure anai-arrebekin, nafartarekin beti harremana izan da eta hori segitu behar du eta Europa maila hau gehitu behar balin bada, behar da betirako Josuk eganduen bezala, zabalik.
Eguneko lerroburuekin jarraiki Jokin Bildarratz Eusko Jaurlaritzako Hezkuntza Sailburuak legealdiko lege garrantzitsuenetako bat izan du hizpide. Hezkuntza lege berriaz aritu da hain zuzen ere Ondarraska irratian. Haren esanetan legea bideratuta dago eta espero du EAJren, PSren eta Euskal Herria Bilduren babesarekin onartzea. Prozesuaren ondik norakoen berri ere eman du sailburuak. Azaldu duenez lege proiektua Eusko Legebiltzarraren esku dago jadanik azken faseetan eta haren esanetan badaude EAJren, PSren eta Euskal Herria Bilduren babesarekin onartzeko. Hala izango balitz, gogorarazi du legebiltzarkideen 80%k babestuko lukeela. Legeaz ez ezik garraio enpresekin dituzten arazo ez ere mintzatu da Bildarratz. Espero du gatazka oso azkar konponduko dela eta nabarmendu du garraiolariek bete beharra daukatela Eusko Jaurlaritzaren agindua. Azaldu duenez enpresei gastu erreala eta 6% gehiago ordainduko diete eta ezin dutela esan ez direla gastuak ordaintzera iristen. Gaizabatuta kirol mundutik hiru asteren ostean dimisio aurkeztu du Luis Rubiales Espainiako Futbol Federazioko presidenteak eta UEFako presidente ordeak bart gauean hartu du erabakia. Erabaki bat baino gehiago hartu dira izan ere Rubialesen aurka azken asteotan FIFak 90 egunez kargua betu zuen. Eta dek berriz larritzat jo zuen Jennifer Hermoso Espainiako selekzioko futbolariari haren borondatearen aurka Espainetan musu eman izana eta fiskaltzak kereila jarri zion joan den ostiralean sexu erasoagatik. Prozedura horiengatik guztiengatik Rubialesek oharbidez adierazi du argi dagoela ezingo dela bere kargura itzuli. Argudiatu duenez zain geratzeak eta ari eusteak ez du ezer onik ekarriko eta gainera zigorrak amaitu ostean ere haren itzulera galaraziko duten botere faktikoak daudela gehitu du. Eta nazioarteko gaiekin jarraiki milaka lagunek hirugarrenez eman behar izan dute gaua kalean, ostiral iluntzean Marrakes hego mendebaldea astindu zuen 6,9 graduko lurrikararen ostean. Barne ministerioak zabaldutako datuen arabera 2100-dik gora dira hildakoak eta 2400 inguru zaurituak. Baina erreskate taldeek biktimedia jarraitzen dute eta ziurtzat jo dute datozen orduetan handitu egingo dela biktima kopurua. Izan ere, errepide asko itxita daude eta herriska askotara ez da laguntzarik heldu. Dena den Rabatek nabarmendu du desagertuak aurkitzea dela orain gobernuaren lehentasuna. Gertatu baino minutu gutxi lehenago iragarri zuen lurrikara Marokoko Geofisika Institutuak, baina ordu horretan etxean edo jatetxeetan afaltzen zeuden herritar andana. Larunbatean jakinarazi zuenez, lurrikara gertatu ondoren 100 errepika izan ziren, baina ez ziren izan lehendabizikoa bezain handiak. Espainiako institutuak berriz Marokon izan zen 4,8 graduko lurrikara baten berri eman zuen. Horrek berretxit izan zuen erdigune eta Espainia hegoaldean ere sumatu zen. Bestaldetik, deklarazio komuna aurkeztu dute G20ko liderrek Ukrainari buruzko desadostasunak alde batera utzita erdibideko adostasunera iritsi dira munduko potentzia ekonomiko handienak. Horrez gain, Afrikako batasuna taldekide izango da aurrerantzean. New Delhi topaleku duen G20ko bileraren atarian eren egun munduko potentzia ekonomiko handienetako buruzagiek ia prest zuten deklarazioaren zirriborroa. Liderrak Ukrainako gerra dituzten desadostasunak kolokan jarri zuten hori onartzea, baina azkenean argitu da paisaia. Indiako lehen ministroa jakinarazi du ados jarri direla G20ko liderrak eta guztiek onartu dutela deklarazioa. Bai Europako herrialdeek, bai Ameriketako estatu batuek gaitzetsi egin dute Errusiaren inbasioa gerra hasi zenetik. Hain justua guztia ildo horretatik jorratu nahi zuten G20ko deklarazioan. Bestelako iritzia adierazi dute ordea Errusiak eta Txinak. Azkenean bi iritzien arteko erdibideko zerbait idatzi dute deklarazioan. Xehetasun handirik eman eta izenek aipatu gabe zera berretsi dute. Estatu guztiek uko egin behar diotela lurralde baten subiranotasunaren eta independentzia politikoaren aurka lurralde hori indarraren bidez mendean hartzeari. Haren zehaztu dute onartezina dela arma nuklearren erabilera.
Aldiz, nazioarteko gaiekin eta lerroburuekin bukatzeko gaurko egunarekin duela 50 urte dira, Augusto Pinochetek gidatutako estatu kolparen ondoren Salvador Allende hil zenean, parekorik gabeko errepresio aldi bat ireki zela. Txileko bizitza politikoa markatu zuen 2 hamarkadatan gertakariak, oraindik Txileko memoria kolektiboan burrunba egiten duen beldurrezko ziklo batean. Ante estos hechos, solo me cabe decirle a los trabajadores, yo no voy a renunciar. Colocado en un tránsito histórico, pagaré con mi vida la lealtad del pueblo. Y les digo que tengo la certeza que la semilla que entregáramos a la conciencia digna de miles y miles de chilenos no podrá ser cegada definitivamente. Tienen la fuerza, podrán avasallarlo, pero no se detienen los procesos sociales, ni con el crimen, ni con la fuerza. La historia es nuestra y la hacen los pueblos. Lerroburuak hala aipatu dugu eguneko argazkian Kataluniak diada eguna du gaur. Negoziazioetarako indarra kalean erakusteko baliatuko duten aber eguna zuzen ere lore eskaintza egin du Kataluniako gobernuak goizean eta arratsaldean izango dira urteroko manifestazioak Bartzelonan. El diàleg o fals diàleg de tothom, perquè quedi clar que només això, només la independència ha de marcar el nostre futur i el nostre rumb. Però l'amnistia per si sola no resol el conflicte de sobirania amb l'Estat. Catalunya vol votar lliurement sobre la independència. I fins que l'estat espanyol no doni resposta a aquesta reivindicació democràtica, el conflicte persistirà. Diadaren bueltako berri gehiagoren zain, badugu aipatzeri nola bueltaren 14. etapa Euskal Herritik igaro zen larunbatean, besteak beste, Larrainetik eta Urdatxetik adi. Espainiako itzuliak, Frantziako turrak egin zuen bezala, Euskal Herria hartu du asteburuan. Oraingoan, Nafarroa eta Zuberoan. Lekunberri, Iruñea, Belagua, Larrau, Larraine edo Lizarratik pastu da bertzeak bertze. Eta itzuliaren bazterretara 100 lagun hurbildu da txirrindularien festa ikusi eta nafarrezkutu eta ikurrinekin bertze herri bat garela aldarrikatzera. Espainiako telebistan entzun dugunaren kontra. Lugares más destacados de la zona, de esta zona de Zuberoa, uno de los 3 territorios con influencia española aquí en Francia. Gogora dezagun ere, Covid garaitik Zuberoa eta Nafarroko zenbait muga itxita dagoela oraindik. Eta itzulirako espreski ireki dutela Otsagi eta Larraine arteko muga. Ez dela sekulan izan mugarik gure artean. Ez dugu sekulan ezagutu hau zerratua, eta gure anai-arrebekin, nafartarekin beti harremana izan da, eta hori segitu behar du, eta Europa maila hau gehitu behar balin bada, behar da, betirako Josuk eganduen bezala, zabalik. Espainiako itzulia Euskal Herritik pasatzeak, behintzat balio beza, behingoz, mugak berriz irekitzeko. Kirolarlotik ere bestelako argazki utzi dute gurean Estropadek Arraun Lagunak eta Urdaibai dira 2023ko Kontxako banderako irabazleak. Donostiako taldea nagusitu da emakumezkoen mailan eta Bermeokoa gizonezkoenean. Ikusi jarraian nola igaro ziren bandera eskuratzeko jardunaldiak.
Kontxako bandera aitzakiatzat hartuta, beste hainbat ekitaldi jaso ziren atzo Donostian, esaterako hondakinak erraustaren aurkako gizakatia egin zuten 10 lagunek Udane Arbeo. Errausketaren aurkako mugimenduak urteroko martxari jarraipena eman dio. Gipuzkoan hondakinen arazoa urtetik urtera larriagotzen ari dela iritzita. Honetan salatu nahi dugu Gipuzkoan gaur egun daukagun hondakinekin daukagun arazo larria. Hondakinak erraustearen aurkako gizakatea egin dute Donostian asteburuan, Kontxako banderaren 2. eta azken jardunaldian. Hondakin gehiago ez errauste eskatzeko Kontxa inguratu dute. Izan ere, errausketaren aurkako mugimenduen ustez, errausketa ez da irtenbidea, ez Donostian, ez Bergaran, ez Zumarragan, ez Inon. Erraustegi proiektua gelditzeko eta irtenbide ekologikoa emateko eskatu dute. Hondakina murriztea, berrerabiltza eta birziklatza besteak beste. Eskatzen duguna da, hondakinen murrizketa, berrerabiltzea, birziklatzea, eta hori hausanek barrezera da. Hiru urte dira Donostiako erraustegia hondakinak erretzen hasi zela, eta gizakatean salatu dute erraustegiak sortutako kutsadura 3 urte bakarri pasa direnean oso nabaria dela inguruko lurlandare eta arraultzetan. Bestalde deitoratu dute duela urtebete atzeman zen Arkaitzerrekako kutsadurari ez zaiola konponbiderik jarri. Errekako ur kutsatuak bildu eta Loiolako araztegiti pasa ondoren itsasora bidali dituztela. Gainera Zaldibarko zabortegian gertatutako eta gero ara eramaten zen zaborra beste modu batera kudatu behar da. Eta horra agintariek 2 proiektu jarri dituzte mahai gainean. Bergaran egin nahi den pirolisi bidezko papera kudatzeko instalazioa eta Zumarragan plastiko kudatzeko planta. Horren aurrean ahalik eta hondakin gehien berrerabili eta birziklatzeko gaikako bilketarik eraginkorrenak erabiltza eskatu dute. Erraustegin proiektu Bada Donostiako estropaden 2. igandea baliatu du Sortuk ere independentziaren aldeko indarrak biltzeko. Manifestazioa egin zuen atzo Bulebarretik hasita norabide hori berresteko eta aukera berria daudela nabarmentzeko. Martxan dauden aldarri, borroka eta proiektuak balioesten ditugu. Hala nola, zaintza sistema publiko komunitarioarena, euskararena, etxebizitza eskubidearena, euskal preso ieslari eta deportatu politikoak etxeratzearen aldekoa, argi dagoena da hemen egunero egiten eta eragiten ari den herri bat badago. Aldaketa politiko eta sozialaren alde borrokan ari den herri indarra. Eta hori sortu, herri indar hori lantzen jarraitzeko borondate eta konpromiso osoa du. Abian da aldaketaren olatua Gipuzkoan eta Euskal Herrian. Goazen orain, olatu hori biderkatzera eta sakoneko eraldaketarako marea eragitera. Egunez egun, gero eta burujabetza gehiago eskuratu eta sakoneko eraldaketarako marea geldiezin bat eragiteko. Beraz, abian da aldaketaren olatua Gipuzkoan eta Euskal Herrian. Goazen orain, olatu hori biderkatzera eta sakoneko eraldaketarako marea eragitera. Bestaldetik Euskal Herri mailako nazio bilkura egin zuten larunbat goizean Euskal Herria Baiko eta Euskal Herria Bilduko zuzendaritzek Hiriburuko La Perla aretoan Euskal Herriak erregisa dituen aukerak eta arriskuak aipatutan adierazi zuten hausnarketa bat abiatu dutela erronken aurrean batera jotzen nazionalen norabidean ekimen berriak mahaigaineratzeko. Hau jarraitzen du, zatitua izaten, ez errekonozitua izaten eta ez errespetatua izaten. Eta uste dugu horretan, urratsak egin behar ditu herri honek, berriz ere mahai gainean jartzeko, hemen badela arazo nazional bat, eta eskatzen dugun lehenengo gauza bakarra da, errespetatu behar dela Euskal Herrian nazioa zela. Uste dugu, denetik zatiak ikusi behar, ikuspegi nazional hori mantendu behar dela. Eta Lizarra Garazik hori eman zion herri honi, maparen osaketa hori mahai gainean jarri.
Pentsatzen dugu segitu behar dela gai konkretuetan eta egin dugun bezala orai arte bi mugimenduek segitzea egunerokotasunari erantzuta, baina horrez gain xapel orokor bat eta amankomun bat ikusten dugu aitortza politikoaren gaian eta erabakitzeko eskubidearen inguruan. Horiek bai direla bi lan ardatz nagusi Euskal Herri osoan partekatuak direnak eta erantzuten dutena egunerokoan hemengo biztanleek bizitzen dituzten arazoei eta konponbide baten proposatzeko. Gaurkoan berriz Elkarrekin Podemos taldeko mahai politikoak pentsaurrekoa eskaini du ikasturtearen hasieran egindako lehen bileraren ondoren. Pilar Garrido Podemos Euskadiko koordinatzaile nagusia, Iñigo Martínez Ezkerranitzaiuko antolakuntza idazkaria eta Joserra Becerra Berdeak ekoko bozeramailea izan direlarik bertan. Autogobernuaz hitz egiten den momentu honetan, Eusko Jaurlaritzak estatuko etxebizitza legearen kontrako legitea jarri du. Etxebizitza lege horrek konpetentzia gehiago eskaintzen dio Euskadiri etxebizitza merkatua arautzeko, etxebizitza alokairuak mugatzeko eta PNUek Eusko Jaurlaritzak esaten dute ezetz. Bermatzea eta gure deia zuzena da Eusko Jaurlaritzari bere gain hartu behar dituela baita ere eskola garraioa eta hezkuntza eskubidea bermatu behar duela. Lau oinarri ezarri ditugu. Alde batetik zerga erreforma, bigarrenetik bizi baldintzak hobetzeko, tartean jendearen eros ahalmena eta Iñigok esan duen moduan etxebizitzen prezioak, hirugarrena zerbitzu publikoen kalitatea eta indarra, eta horien artean hezkuntza eta osasuna, eta laugarrena da trantsizio ekologikoa edo larritasun klimatikoa. Ordea, Nafarroako gobernua osatzeko akordio programatikoak botere ekonomikoen privilegioei eusten diela eta euskararen alorrean atzera pausoa dakarrela salatu du ELA sindikatuak. Akordioaren edukia zehaztasunik gabea dela adierazi duelak, bertan jasotzen diren konpromitsoetako batzuk azterlanak, lanak edo analisiak egitera mugatzen direla salatu dute hain justu, eta horregatik ELAren arabera ez dute inolako hobekuntzarik eragingo. Ondorioz, sindikatuak dio parte hartu duten alderdi politikoen lehentasuna kontseilaritzan banaketa izan dela eta akordioaren beraren edukia bigarren mailan geratu dela. Eskola eguna da gaurkoa eta oraindik Euskal Autonomia Erkidegoko 7.000 ikaslek ez dakite goizean garraio zerbitzurik izango ote duten aste honetan, hala ez ikastetxera joateko egoera ikusita Jokin Bildarratz hezkuntza sailburuak kaltetutako familientzat laguntzak egongo direla aurreatu du egunotan. Igandean Radio Bilbaon emandako elkarrizketa batean beste behin eskatu zien garraiolariei berriro pentsatzeko eta gaur zerbitzua emateko, baina ez da horrela gertatu Irati-Jartza. 7.000 ikasle ingururi eragin die eskola garraioaren baitan sortutako gatazkak. Ostegunean hasi zuten ikasturtea, baina eskola garraioa ez da bermatua izan Bizkaian eta Araban. Gipuzkoan esaterako ibilbiden 100% bermatu dute, Araban 150 inguru eta Bizkaian 110. Eusko Jaurlaritzako hezkuntza sailak enpresek eskatutako kautelasko neurriak baztertu zituen joan den astean eta legez behartuta daudela argudiatu dute zerbitzua emateko. Egoera azkar konpontzea espero dute, baina gaurkoan ere ez da zerbitzurik izan 100%. Protesta gisa esaterako Aiaraldeko Etxaurre ikastolako gurasoak gaur ez dituzte seme-alabak eskolara eraman eta bihar arazoak jarraituko balu, errepideak moztuko dituztela jakinarazi dute. Pasaden ostegunean eta ostiralean 10.000 ikasle inguru eskola garraio zerbitzurik gabe geratu ziren. Normaltasunaren lehenengo egunean egoera ez da asko aldatu. Izan ere, Araban eta Bizkaian ez da garraio zerbitzua guztiz bete, batez ere landa eremuan. Araban Aiaraldeko Etxaurren ikastetxeko gurasoek ez dituzte seme-alabak eskolara eraman protesta gisa. Argudiatu dutenez ikasturtea hasi aurretik konpondu beharrezko arazoa da. Aste artean berriz, arazoak jarraituko balu, umeak eskolara eramango dituzte, baina errepidea mozteko erabakia hartu du guraso elkarteak.
Bestalde, pasaden astearen amaieran, Eusko Jaurlaritzako Hezkuntza Sailak atzera bota zituen eskola garraioko enpresek lizitatu gabeko ibilbideetan jardutera behartzen dituen aginduaren kontra eskatutako kautelazko neurriak. Jokin Bildarratzek Onda Bazka irratian azaldu duenez, enpresek zuzendaritza agindu bat dute eta zerbitzua eskaintzera behartuta daude. Que han utilizado la ley, y muy bien, para que se les dé la razón, que todavía no se les ha dado, y tanto en cuanto no se les dé la razón, ellos tienen una orden ejecutiva, y eso les obliga. Y el no cumplir con esa orden ejecutiva también tiene una serie de consecuencias. Horrez gain Hezkuntza Sailburuak iragarri zuen kaltetutako familientzat laguntzak izango direla. Eskola garraioaren multakoak ala, ikastetxez Eusko Jaurlaritzak dekretu bidez zehaztu du nolakoak izan behar duten Euskal Autonomia Erkidegoko eskola jangelek, baina lab ez dator bat proposatu den ereduarekin, ezta hezkuntza akordioan jasotzen denarekin ere prentsaurrekoa eskaini du sindikatuak goiz honetan haien jarrera azaltzeko eta bertan izan da Irati Jartza lankidea. Hezkuntzarekin lotuta gatazka baita jangela zerbitzuetan ere. Gaur lab sindikatuak publikoki salatu du Hezkuntza Sailak ikastetxe publikoetako jangelak arautzen dituen 2000ko agindua aldatzeko prozesua hasi duela alde bakarrez eta inolako elkarrizketarik gabe. Gainera, abuztuan hasi dute prozesua jangeletan jardurarik ez dagoenean. Honek 12.000 langileri eragiten die eta sindikatuak argudiatu duenez aurrez hitzartua izan dute 2023 urte honetan langileak eta hezitzaileak batzea negoziaketak elkarrizketa bidez bermatzeko. Horrelako elkarrizketa prozesurik ez da izan eta hortaz eraldaketa konsensurako batzea eskatzen dute. Lab sindikatuak hainbat eta hainbat aldiz salatu du jende aurrean jangela publikoak arautzen dituen 2000ko martxoaren 22ko agindua eta jangela horien funtzionamenduari buruz hezkuntza eta zerbitzuen sailburu ordeak emandako zirkularra aldatu behar direla. Horretarako, sindikatuak ezinbestekotzat jotzen zuen hezkuntza sailburua den Jokin Bildarratzek eta Xabier Aizpurua sailburu ordeak langileon ordezkariekin elkarrizketa mahaira deitzea. Eta honekin, albistaiarekin bukatu baino lehen kultur arlora salto, ura bere bidean korala ekimenaren estreinaldia iraiaren 23an izango da Buesarenan Gasteizen. Arabako abesbatzak osatzen dituzten 500 abeslarik 16 euskal kanta bertsionatuko dituzte. Aurretik, Idoia Surmendi, RS, Maren eta Gatibu izango dira. Unkigarrixe da ikustia zelan egongo garen danok elkarrekin Buesarena hortan kantatzen, ez? Eta uste dut askotan ez dala ikusten abesbatza txikietan itzendan lana, horratzien dauen esfortzu dana, eta eskerrak emutie gurot, bisibilidadie emutiarren, baina batez be, ilusinue piztiarren abesbatza horreitan dauzen kantari danei.
Eguneko berriak ala gaurkoan Arkaitz Antizar Komisiones Obreras sindikatuko kidea izan da gurean gaur magazineko elkarrizketatu nagusia eta egin dugun elkarrizketarekin utziko zaituztegu jarraian garaiotako kontu ekonomikoak hizpide. Eguneko elkarrizketa nagusiari heltzeko unea iritsi da eta horretarako gaurkoan dugu gurekin Arkaitz Antizar Komisiones Obreraseko gazteak eta Gipuzkoako arduraduna. Kaixo Arkaitz, eta eskerrik asko gurean izteagatik. Kaixo, gurean, eskerrik asko zuei. Bueno, ikasturtea hasi berri da, nola aurreikusten duzue joango dela ikasturte hau? Bueno, lehendabizi elkarrizketa hasi baino lehen Komisiones Obreras sindikatutik elkartasuna eta indarra bidalu nahi diegu Maroko herrialdeko lurrikada jasan duten pertsona guztiei. Gure artean eta gure gizartean asko dira han familia eta senideak dauzketenak eta lagunak, eta hortikan hasi nahiko nuke. Galderari erreparatuz gero, ikasturtean nola aurreikusten dugu, aurrekoa bukatu genuen bezala, azkenen gure helburu nagusia langileen eskubideak eta hitzarmen kolektiboak berritzea da eta erosa ahalmena bermatzea, eta 2023 urtea mobilizazio urte garrantzitsua izan zen, ziklo mobilizatzaile baten jarraipena izan zen, 2022 urtean ere mobilizazio asko eta hitzarmen kolektibo asko sinatu zirelako Euskal Autonomia Erkidegoan, eta datu bezala, esatea, urtarriletik abuztura 26 hitzarmen kolektibo sinatu diala Euskal Autonomia Erkidegoan, esparru hortan, eta 2022an 23 izan zirela. Beraz, ikusten dugu, langileak mobilizatzen diren momentuan, eta indar sindikala dagoen momentuan, hitzarmen kolektiboak, sektorialak, berritzen direla, eta horrek dakarrela eskubide gehiago langile klase guztiarentzat. Joden ikasturtean bat gatazka egon ziren, lan gatazka, horren ondorioz mobilizazioak, grebak, eta aipatu duzu, nola hori dela eta hitzarmenak sinatu zirela, hala ere, oraindik, 156 inguru indarrean ez dutenak dira langileak, edo lan itunik ez dutenak. Orduan, ikasturte honetan baita ere akordioak sinatzea espero duzu eta horren adierazle greba gehiago, ezta? Hori da tokatzen dana, langile sektore horietako 156 oraindik behaien lan eskubideak eguneratutak ez dauzketenak edo eguneratzek dauzketenak, plantilla horiekin egon, sektore horiekin egon, asanbladak egin, hori da azkenean gure lan egiteko modua. Sektoreka bildu, asanbladak egin, langileon proposamenak entzun, horiek bildu, eta negoziazio mailetan patronalen aurrean horiek maigaineratu, eta baita greba edo gainontzeko tresna mobilizatzaileak erabilita gure helburutara eta langileen ongizatera iristea, hori da. Kurtso hasi berri da eta dagoeneko grebak daude, ezta? F-ligako jokalariek grebara deitu dute, asteburu hontan greba izan dute, nola joan da jardunaldia? Komunikabideetan denok ikusi dugu, arrakasta itzela izan duela, lehen jardunaldiko greba, ez da futbol partidarik egon, eta, greba zaratago joan da, hemen esan genezake azkenean aldarrikatzen dena dala sektore bateko, kasu honetan futbol jokalarien sektoreko ze desberdintasun dauden, emakumeen eta gizonezkoen artean. Gogoratu behar dugu zein dan aldarrikapen nagusia, gutxiengo soldata bat izatea urtean 23.000 eurokoa. Gogoratu behar da, edo datuak aztertzen baditugu, sektore asko daude gure herrialdean bertan, soldata hori, baino asko zaltuagoko dauketen hitzarmen kolektiboak. Orduan, patronalak 20.000 euro hietan geratu da, jokalariek sindikatuen bitartez 23.000 euroko gutxieneko soldata bat eskatzen dute. Uste dugu futbola kasu honetan negozio itzela dela non milioi euro mugitzen diren, eta gainera inbertsore eta patrozinatzaile
oso garrantzitsuak daude, ez ditugu izenak emango hemen publizitatea ez egiteagatik doainik, baino badakigu zer dagoen futbolaren negozioaren atzean, eta zenbat milioi euro mugitzen diren. Orduan, jokalari hauen aldarrikapenak uste dugu, guztiz logikoak eta zilegiak direla. Eta batez ere hemen fondoan dagoen beste arazo estruktural bat da, emakumeen eta gizonezkoen arteko desberdintasuna, kasu honetan futbolean, baino lan merkatuko beste sektoreak aztertzen baditugu ere, ikusiko dugu diskriminazio hori egunerokotasunean dagoela. Soldata arrakalaren adierazle bat da hori azken batean, eta bestalde, duela urtebeteko iragarpen ekonomiko aintzarrak ez dira bete, hala ere ekonomiaren erreserbak agortzen ari dira, eta inflazioak eta interestasek geroz eta indar handiagoz igotzen joan dira, ezta? Eta horren adierazle da, familietan gero eta pisu hori gero eta handiagoa da. Eta adibide bezala, 2022an Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan soldatak 2% igo ziren, eta igoera horrek ezin du konpentsatu edo bizitzaren garestitzea, ez dakiz egin daiteke horren aurrean. Azkenean, guk sindikatu bezala sinatzen dugu hitzarmenetan beti saiatzen gara eta mila guztietan lortu dugu erosahalmena bermatzea. Hau esan da, egia da, oraindik, lehen aurreko galderetan komentatzen zenidan bezala, portzentai handi bat dagoela, beraien hitzarmen kolektiboak berrituta ez dauketen sektoreak. Orduan, gure helburua argia da. Sektore horiek mobilizatzea erosahalmena bermatzeko sektore guzti horietan. Hala ere, 2022ko datu hori kontrastatuko nuke, zeren uste dut 2%koa baino handiagoa izan dela Euskal Autonomia Erkidegoko igoera. Adibidez, 2023an urtarriletik abuztuko igoera hitzarmen kolektiboetan bataz beste 4,6-4,7koa izan da. Lurraldeka desberdina izan da, hau da, Gipuzkoan igoera handiago bat egon da Bizkaia eta Arabarakin konparatuta, orden horretan, baino 4,6-4,7koa izan dira igoerak aurten. Eta egia da, zorionez ere guztiontzat, inflazioa ematen duela, berantzko joera bat daukela. Noski, ez gea konformistak izan behar, eta borrokan jarraitu behar dugu, hori, batez ere, sektore guztietara, edo sektore guztiak beraien hitzarmen kolektiboen bitartez, erosahalmena bermatuta izan dezaten. Bestalde Arkaitz, ostiralean izan genuen honen berri, Eustaten arabera uztailean 4,7 jaitsi zen ekoizpena Araba, Bizkaian eta Gipuzkoan, iazko uztailerekin alderatuz, horrek langilei nola eragin aldie? Kontuan izan behar dugu lan merkatua, bai estatu mailan eta bai Euskal Autonomi Erkidegoan, hein txikiago batean, baino baita ere zerbitzu sektoreak ze garrantzia dauken. Sasoikotasuna, edo guztiok ezagutzen ditugun lanak, udako lanak kontsideratzen ditugunak, edo udaran asko igotzen diren lanak, demagune ostalaritza kasuetan, edo komertzio kasuetan, egia da gorakada bat izaten dutela beti maiatzaldera eta berakada handi bat abuztuan. Hori notatzen da, eta hori da uste dugu lan merkatuak daukan arazo estruktural bat. Hori esan da, uste dugu 2021an sinatu zen lan erreforma horren aurka edo lan merkatuak dauzkan sintoma horiek ahuldu dituela edo saiatu dela eta lortu duela sintoma horiek konpontzen, edo zeuzken arazo horiek konpontzen. Egia da, gehiago landu behar dela bide horretan, eta egia da, arazo estrukturalak neurria jarri behar zaizkiola, eta agian
beste moduko, industriak bultzatu edo beste sektore batzuei indar gehiago eman, eta ez bakarrik, sasoikotasunean oinarritzen diren lanai bultzada eman. Joan den astean, Urkulluk Radio Euskadin adierazi zuen, tartean, helari leporatu zion, kontrabotere gisa jardutea, eta hori dela eta labek eta helak kurtsoa zirako ekitaldietan edo, argi adierazi zuten, aldaketak nahi zituztela politika publikoetan. Ez dakite Komisio Soberanatik zer duzuen esateko horren inguruan? Ez gatoz bat Urkullu lehendakariak egiten duen irakurketarekin, gure ustez irakurketa okerra egiten du, Euskal gizarteak bizitzen ari den egoera edo egoerari errua botatzen dio, ez? Sindikatuek ez dakite aserre, ez? Edo ezin egon hori pizten dugunaren errudun bilakatzen gaitu, eta gu horrekin ez gatoz bat, Komisiones Obrerasetik baino ez, hauteskunde hauek baino lehen ere esaten genuen, zerbitzu publikoetan Euskadi mailan arazoa dago, batez ere hor daukegu adibide garbia Osakidetzarena. Osakidetza krisi larri bat ari da pairatzen, eta hori ez da sindikatuen errua, hori hor dago. Orain, arazo hori txikitzat hartzen baldin baduzu, edo txikia kontsideratzen baduzu, edo pentsatzen baldin baduzu, hauteskundeetan horrek ez zaitula, edo langileen haserre hori ez dizula kalterik egingo, uste dugu konprobatu dela, eta hor emaitzak hor daudela, bai udal eta foru hauteskundeetan, eta, irakurketa desberdin bat egingo genuke, ez, estatu mailako hauteskundei dagokionez, baina haserrea hor dago, eta haserre hori, batez ere hori, zerbitzu publikoetan ematen da. Osakidetzarena garbia da, baina hezkuntzan, gainontzeko administrazio publikoetan ebai, ertzaintzaren kasuan ebai, hor irakurketa desberdinak egin ditzazkegu, baina haserrea hor dago, eta haserre hori, edo haserre horren erantzule, sindikatuai aurpegiratzea, ikusiko dugu hemendik 2024ko hauteskundeetan zer gertatzen den, ez? Guk ez dugu auturik egingo inongo alderdi politikoengatik, baina bai esango dugu hor egongo garela gure aldarrikapenak mahaigaineratzen eta gure aldarrikapenak argi uzten, ez? Eta Espainiako gobernu osatzeko eztabaidek eta Eusko Legebiltzarreko hauteskundeak atarian egon edo ikasturteotan izango direnez, presio egiteko aukera eman aldie langilei, ezta? Noski, beti badakigu zer gertatzen den hauteskunde politikoak gertu daudenean, ez? Proposamenei kasu gehiago egiten zaie, edo beti begirunez ikusten zaie, eta guk baliabideak ikusten ditugu, edo momentu aproposa ikusten dugu, aspektu askotan lan baldintzak edo gehien behar dituzten sektorei bultzatxo bat emateko eta kalean egoteko eta mobilizatzeko, eta beti momentu hauek izaten dira presiozko momentuak, egokiak. Urteak daramatzagu 40 orduko jardunarekin, 4 eguneko astea mahai gainean egon zen, eztabaidatzen egon ziren joan denik kurtsoan. Uste duzue, Komisionesetik posiblea izango dela 4 asteko jardun hori aurrera eramatea? Komisiones Obrerasetik mahaigaineratzen deguna, egia dela, elkarrizketa sozialaren mailera eraman genuen, eta lansaietik ikusten dugunez, begionez ikusten dute, behintzat, hortaz hitz egiteko eta bide hortan garatzen juteko, ez? Baina hemen desberdinduko nukela 4 orduko lanastea eta zuk aipatu dezun lanaldi murrizketa. Ze azkenean, ematen ez, nahastu egiten dugula, eta Belgikan adibidez, 4 orduko lanastea aurrera eraman dute eta planteatu dute legez, baina zer egin dute? Hemen daukagun 40 orduko asteko jardunaldia, ez? 4 egunetan kontzentratu, eta nahi duenak,
hori ostirala edo astelena edo, libre izatea, baino 40 ordu egitea. Guk ez goaz hortik. Eta azkenean uste dugu, eztabaida hontan, konfunditzeko batzuen aldetik, batez ere patronalen aldetik, eta komunikabide batzuen aldetik, joera dagoela hortikan pixkat distraitzeko eta lan lau eguneko astea. Guk proposatzen duguna da, jardunaldi murrizketa bat. Egia, zuk esan dezun bezala gainea, urtek daramatzagu 40 orduko lan asteakin, eta uste dugu momentua dela, serioki proposatzeko eta serioki modu serioan lantzeko, eta egia da, sektore batzuetan erresagoa izango dela, beste batzuetan baino uste dugu posiblea dela, eta enpresa batzuetan aurrera eman dela, sektore batzuetan aurrera eman dela, eta ekonomia bere bidea egin duela, edo inkluso gorantz egin duela, eraginkortasuna, langileen eraginkortasuna igo egin delako, datu portzentualetan. Hau da, lan baldintza egokiak baldin badauzkagu, beste modu batera joango gara lanera, eta agian hobeto egongo gara gure lanpostuetan, eta beste modu batean egingo dugu lan. Eta horrek ere, azkenean dana eragina dauka. Eta uste dugu puntua hor jarri behar dela, lan orduen murrizketan. Baina ala ere ez da eztabaida berria, ez da? Urteak daramatzagu honi buruz hitz egiten, 40-35 ordura, orain sindikatu batzuek diote 32 ordura jeiztea. Posiblea da hemendik epe laburrera 35 edo 32 orduko jarduna izatea? Epe laburrera ez dakit, baino momentu hontan, beste momentu historikoetan edo beste urte batzuetan maigainean egon ez den gai bat maigainean dagoela eta hortaz lanean jarduteko momentua iritsi dela, uste orain dela, gainera kontuan izan da estatu mailan konfiguratu daitekeen gobernuarekin, kontsideratzen dugu sindikatutik momentua iritsi dela hortaz serioki eztabaidatzeko eta beste momentuetan baino gertuago dagoela, ez dakit 35, 32 izango diran, edo progresiboki jeisten joango dan, sektoreka ikusi behar dugu bai, administrazio publikoak adibidez Euskadi mailan, eta orain estatu mailan ere, 35 orduko lan hasta daukete, ikusi beharko da, baina momentua gertu dago, lantzeko behintzat, hor dago bai. Abuztua hilabete kaskarra izan ohi da enpleguarentzat eta aurtengo abuztua ez da salbuespena izan, langabe kopurua handitu eginda eta txikitu berriz gizarte segurantzaren afiliazioaren bitartez zenbatutako langile kopurua. Zuek komisionetik behin-behinekotasuna murrizteko neurri gehiago eskatzen dituzue, lan erreformaren ondorioak agortzen ari baitira. Guk ez dugu uste lan erreformaren ondorioak agortzen ari direla, baizik eta lehen esan dizuten bezala, estatu mailako lan merkatuak arazo estruktural batzuk dauzkala, eta arazo horiek direla sektore sasoikotasunean eta lan baldintza prekarioetan oinarritzen den ekonomia bat dela, askotan. Adibideak jarri izkizut, ostalaritzan, merkataritzan, eta orduan, bidea uste dugu dela lan erreformaren ildotik jarraitzea, eta batez ere hori, behin-behinekotasun horren edo horri muga jartzea legez eta mekanismo legalak erabilita. Hala ere, datuak beti dira kaskarrak zoritxarrez abuztuan sasoikotasun horregatik eta arazo estruktural horiengatik. Hala ere, 2022ko abuztuarekin alderatuta datuak hobeak dira. Horrek ez du esan nahi, hobeak dira eta hor geratu behar garela. Noski, lanean jarraitu behar dugu. Baina lan erreformaren ondorioak argi ikusten ari direla 2021etik ona,
hori ustet ukaezina dela. Hala ere, esate izut, ondorio, faktore nagusia, arazo nagusia nun dago, lan merkatuaren, edo nun zertan oinarritzen den, edo ze sektoren gainean jartzen dugun indarra lan merkatua eusteko, ez? Lan erreforma adostu zenute Madrilgo gobernuarekin, baita bekadunen estatutua ere, hala ere 2024 atzeratu egin da kotizazioa. Bai. Bekadunen estatutuarena batez ere gainera gazteak, Komisiones Obreras gazteaketik proposamen asko bidaldu genituen gure sindikatu Madrilen dauden Jóvenes Komisioneseko arduradunei, mai gainean edo mai negoziatzailean zeudenei, eta beraz lehenengo pertsonan edo esan dezakegu bizi izan degula negoziazio hori. Negoziazio oso kaskarra izan da, oso luzea, maiko beste aldea behin eta berriz luzatu duena modu interesatu batean. Eta zer gertatu da? Azkenean patronalak alde batera egin duela, ez duela hori sinatu nahi, eta modu azkar batean eta korrika eta presaka ez, gobernuak, lan ministeritzak kasu honetan, aurre akordio hori sinatu zuela gurekin, Komisiones Obrerasekin eta UGT sindikatuarekin ere, ez? Baino hori aurre akordio bat izan zen. Horrek parlamentutik pasa behar do eta parlamentuaren oniritzia jaso, botoen bitartez, eta orduan lege bihurtuko da. Ze gertatu zen? Hauteskunde orokorren aurrerapena etorri zela, eta badakizu gauza horiek, bestelako lege batzuk bezala, kajoian utzi zirela, eta horregatik espero dugu, guain hauteskundeak egin direla, gobernu aurrerakoi bat izatea estatu mailan, eta kajoian gorde diren lege horiek berriz ateratzea, eta tramite parlamentarioa jarraitza zeren esan dezuna. Azkenean, legeak ez tramitatzea, ondorio praktiko batzuk dauzke, eta ondorio horiek zeintzuk dira, esan dezuna, bekadunen kotizazioak 2024 eramatea. Horrek suposatzen du, lehen kotizazioak ez zeudela, eta orain enpresek kotizatu behar dutela bekadun horiengatik. Eta gainontzeko eskubideak ebai bereganatu dira lege honekin, baina beharrezkoa da tramitazio parlamentarioa, bestela ezin dugu aurrera jarraitu eskubideak lortzen. Lan osasuna gratuko dizut orain, izan ere justiziak gaixotasun profesionaltzat hartzen du hemendik aurrera, zukaldeko laguntzaile baten hartu du epikondilitiza. Zuek jarri zenuten okertzen ez baldin bana salaketa, ezta? Bai. Aurreko astean komunikabidetara zabaldu genuen berri hau, baina azkenean gure eguneroko lanaren beste hanka bat izango zen, ez? Lan osasunean, edo lan osasuna gure sindikatuan beharrezkoa ikusten dugu, bere biziko garrantzia dauka, eta lan osasuneko departamentua edo departamentuak lan itzela egiten du egunero gure langileen horrelako kasuak ez, salatzen, eta azkenean hemen atzean zer dago, behin eta berriz salatzen dugu eta salatzen jarraituko dugu. Enpresa askok kostuak murrizteko nundik bi bide argi ikusten ditugu. Bat, soldaten kongelazioa edo soldatak jeistea, eta bestea lan osasunean eta prebentzioan murriztea. Eta azkenean lan osasunan eta prebentzioan murrizteak zer ekartzen du? Kasu honetan, eta gero beste, kasu honetan salatu beharreko beste faktorea da mutuak azkenean nola jokatzen duten, ez? Seguraski, langile honek bere mutuara joko zuen, eta esango zioten, eske adinen ondoriozko desgaste bat izango da, edo, hau adinari edo iturei edo dena delakoei erreparatuko zaio, eta ez benetan dauken
ondorio edo nundik ateratzen den, ez? Eta da, lanetik ateratzen den edo lanaren ondorioz, eta kasu honetan sententziak argi esan zuen, errepikazpenezko mugimendu asko zeudela, kargak ebai, 5-10 kilo arteko kargak, eta kasu honetan izan zen ikastetxe bateko jangela batean, eta horrelako kasuak beharrezkoak dira azalaraztea eta kostuak, zeren hau, kostu ekonomiko batzuk dauzke, eta arduradun horiei, kostu horiek, aurpegiratzea, edo behaiek asumitu behar izatea. Eta bukatzeko, ze denborari gabeari gara gelditzen, negoziazio mailetan sindikatuen artean akordioak lortzea ezinbestekoa da, baita mobilizazioak zein grebaek indartsuagoak izateko, ez da. Kurtso bukaeran, Komisio Soberasetik adierazi zenuten beste sindikatu batzuekin akordioak bilatu nahi zenituela, ez dakit nola ikusten duzuen egungo sindikatuen arteko harremana? Komisio Soberasetik argi ikusten dugu batasun sindikala, eta horrela esan dugu gainontzek beste foro batzuetan ere, batasun sindikala puntu positibo bat dela, hasierako puntu positibo bat dela, eta ikusten da batasun sindikala dauden gatazketan, ondorio positiboak edo helburuetara iristeko aukerak argiagoak direla edo errazago lortzen direla, zeren langile askok ere ikusten baldin badute sindikatuen arteko talkak daudela beraien sektoreetan, ez dute askotan oso ondo ulertzen nola gerta daiteken hori, ez? Eta esaten dute, guk nahi duguna da, gure eta gu sindikatu bezala daukegun helburua argia da. Langile, sektore bakoitzeko langileen eta langile klase guztiaren ongizatea bultzatzea eta eskubideen eguneratzea eta batez ere hori erosalmenaren bermatzea. Horrek beste sindikatu batzuekin elkarlanean aritzeko aukera ematen digu, guazen danak aurrera eta hor daude adibideak argi daude batasun sindikala dauden borroketan arrakasta izateko aukerak nabariak dira. Bueno, Arkaitz, honekin bukatu behar dugu gaurko elkarrizketa, eskerrik asko gurekin izategatik, Arkaitz Antizar, Komisio Soberaseko gazteak eta Gipuzkoako arduraduna, eskerrik asko eta beste behin batera arte. Eskerrik asko zuei. Eta honekin iritsi gara gurean gaur albistegiaren bukaerara, hauek izan dira gurean gaur jasotako guztiak eta hauesek zein gehiago nahi duzuen aldiro 11.eu atarian dituzue eskuragarri omen izan eta bihar arte. Telesaiak inoiz ez, sopan etzan naiz banago. Inoiz ez, kapitulu berririk ez maiteaz badago. Maratoirik inoiz ez, gau pasarik ere ez. Zatoz Euskal Telera eta orain Netflix eta Prime ere emango dizkizugu. Haze gogoa inoiz erabiliko ez duzun urrengoa zer den jakiteko. Euskaltel, zer nahi duzu bihar? Gaurkoan ere amatasunaren gaia, baina akaso pixkat ikuspuntu teoriko batetikan egingo dugu, eta horretarako gurekin Dornaku Lantz Solbez daukagu. Nik heldu nion gaiari ere, iruditzen zait ere garrantzitsua dela, izuzen ere amaetzarenean, ama izatera ematen duzun, paus hori egiten duzun momentu horretan zer duzun burutan edo zer den amatasuna ulertzeko duzun modua. Eta hori pixkat ulertzeko amatasuna ez amatasunetik, azken batean amagaren edo zareten guztiak ezen zarete ez amak, ez? Orduan, pixkat denak batzen gaitula aurrek ere.
Hemen da musika zuzenean telebista saioaren 215. atala. Gaurko saioa monografikoa izango da. Zutagar taldearen alarma disko berria izango dugu izpide. Eta horretarako taldearen entsegu lokalean izan gara Ibarren. Taldeko sortzaile diren Aitor eta Xabi izan ditugu lagun. Taldearen bidean eta lan berrian murgiltzeko. Gaurko musika zuzenean telebista saio egiteko, Eibarrera etorri gara. Zutagar taldeko Aitor eta Xabirekin geratu gara, argitaratu berri duten alarma diskoa ezagutzeko. Gaur, gurean, alarma diskoari buruz, luze eta zabal. Aizean lagun hortzi mugaren bilatoaz, aideratzeko egin behar duten jauzi heroan, naturaren kontra esanetan murgildurik, lurreratzean betiko izateko libre. Borrokan dirauten. Zutagar taldearen estudioko 12. pandemiak baldintzaturiko disko bat da. Egisa eza, pandemia garaia eta baino lehenago, ez dakit. Ez genekoan nolan fetxa zer bat ez disko kaleratzeko, baina bain genuan pandemia heldu zan urte hortarako, ero gutxi gara bera, ez? Nik uste dut 2018 ja hasiko zinala abestek egiten, bai. Kantu batzuk hemen ensaiatzen da holan. Baina, bueno, gero izan zen, ja kontzertuak eta bebailotzen hasi ginen, da gauza biziak ustartu, eta gero ja hori, konfinau gintzusten nian da, etxetik eta holan, igual bidotxo batzuk gero gauza batzuk igual Xabiri pasa, eta zera, eta gero ja askatu gintzuzten nian, kosta jakun ja lokalera tortzea bai, ez? Ensaiatzera, zeuan kontzerturik biztara bez, eta pixkatarren rankatzea kosta jakun, eta gizen batera hasiko ginen ensaiatzen. Baina lehenago hori baino lehenago, nik uste 2017an behar hasi zinela bestek egiten. Bai, igual, bai. Gertatzeanak gero, Eibarko taldeak esatuz ez dugun, kantua etxea eta hori fiskalia. Horrekin, zeskun apur bat gelditzu, eta 18an ere konturatu ginean, 30 urte betetzen ginen txola. Eta genuen 30 urteko bira. Eta orduan, sorkuntzak hori apur bat gelditzu zan, baina bestela 17an ja zita zegoen beste batzuk egiten. Eta hor, arbela horretan apuntatzen ibiltzen gara, eta momentu baten hau ziren, igual 20 batera apuntota bazegoa zen. Danak igual zegoa zen hasieratik bukaerara bukatutak, baina hori onak hartzen duzuna, gero ja... Ni personalki, konfinatu egon ginean, nahiko horre zaurgarri, osea, vulnerablia, baina ezin etxetik urte, bildurra, dana izuneri, poliziari, gero telebistatik jasotzen zilean mesua behaidan hasian, enpresa indartzuenak, edan hasian Iberdrolak gure energia bialtzen dizugu bankiak ez gara jartzen inoiz alboz, eta dan hasian enpresa indartzen, eta bua. Eta pixkat hori izlatu nahian. Beste gauza bat da, bueltatu ginean, ja bizitza normalera eta jotzen hasi, igual 2 urte pasau ziala, nik horatzen ez, lehenengo 2 kontzertua bukatuta gero, Santanan bigarrena, nik bukatuta gero negar batian, emozioak, jendia, Zutagar, igueste zenuan berriz. Inoz ez deman pentsatu bukatuko zanik, ez dakizan esan, baina luzia izan dela, denbora asko izan da, ez dauz preparauta loko gauzetarako, ez dakit, igual esaten motu, 4 hilabete egon gezara orain jogari, ez dakit, igual prestatzen zara, ez dakit. Une gozoa ari da bizitzen Zutagar taldea. Milaka lagun batzen dituzte zuzenekoetan. Eta horren adibide argiena, taldearen 30 urteko bira arrakastatxua da. Egiz esan, erantzun oso nauk izeban da guretzat detxute hona izan zen, ez dakit, bai jende maian, gero basuk esan duzuna, nik uste dut berriz behazik garela ikusten jende gaztia ere, Aitor askotan kontzertu esaten duen moduan, eskerrik asko hor gurasoei ekartzen dituzten umiak eta antzokietan etorri ziren hor, ez? Nik uste gero ez dakit, batzutan kostienteki, bestatutan inkostienteki, baina konturatzen garela, sorte duna garela
hau egiten jarraitu alizatea, jende aukitzea, gure penuriekin ere ez dakit izan esan, baina zorionekoak gara, ez dakit gero konfinamentua eta guztio pasatu dela ere, denbora guztiari jo barik ere, nik uste, igual, batzutan pentsatu zu, beste batzutan pentsatu barik, baina azkenean oso barrenatuta dakagula, ez dakit, pasoleke jakun, gauzarik onena da, talde aukitzea, funtzionatu alizatea, joa alizatea, sentitzea jendea pozik kontzertutan ez dakik gauzon bisa da, ez da, etorren nik uste emato eskola guri ere kresten indarra, goguakin jarraitzeko, eta arduan dan elkartzen dela, Gero konfinamendua eta gero eta zabaltzen hasi danean dabe bai, nik uste jendia be bai, ez dakik faltan bota izan dabela be bai, ez gu bakarrik, baina taldiak zuzenian ikustia eta guztoko da dituan taldiak eta ikustera nahiko tromban urten dela eta joan dudan, jendetza, hainbeste jende ez dakit, eta ez dakit, pandemian ostia, baina jende asko ikustian izaitzu, ez dakit, ze fenomeno izan da, baina plaza askotan. Bai, da, Santanen ningen moan kontzertu horretan behetan azalduta, gu bakarri jotzen topera, nik guarratzen ez jotzen da ikusten eman, jende pila zutarreko kamisetakin, da, prometan ere buru esaten gaur kamiseta asko ezin ditugu saldu, danak dake. Asko da, identifikatzen dalako gure mezuakin, hori nik uste asko dela, baina belarrizetatik be ondo saltzakakolako, eta merito pixkat nik uste badakagula, heavy metala bera musika moduan bez, eta ACDC eta Metallica kenduta, ja ez da enbasen musika, ez dakit zan, errezena ez da holan, oitzurarik ez bakazu. Metallica eta ACDC, baina. Eta hainbeste urteta gero, eta gure estiloko diska bat eta jendiari heldu etxekako, bai musika eta hitzak eta orduan egin duguna zehose bai dala. Niretzako pasada, irakurtzosunean bai, igual jendean artean, niretzako zera diskoko ikonena, niretzat homo sapiens, niretzat, mustroiak da, ez dakizer, beste batek lelengua eta esaten zu, ostia. Da pasada, niretzako sensazioa da, karo, honi zaitzik esaten du homo sapiens, bere bizitzan, momentu horretan, errapako zetzalako, parian, auskalo CBSP-enekin, da bere bizitzan, banda sonora izan zen, ez? Eta esatu zu, ostia, handia, ez? Disko berrian badago nolabaiteko sustraietara itzuli bat. Eragin berriekin batera, atzera begirako keinu bat ere nabari daiteke. Bai, ez dakit, sustraietara bueltatzea nola, ez niretzat da disko kainero bat, ez dakit, egurra daka, eta bestiak orokorrian, ez dakit izan kompletoak, gero aldaketekin, da egongo dira ere batera dago, hasi eta bukera arte nahiko lan zuzena moduan, baina pasatzen dira, solako aldaketak, eta ez dakit niretzat da hori landua, eta gero abesti lasaien bat ere, baina hori ziren genuan. Zuk esatuzun hor sustraietara nik aitorri beste batzutan entzun dutatena da, sortzeko orduan, apur bat pentsatu izan duzula, lehenengo diskotan da zelan, zetan inspiratzen zinean, da apur bat Egisa dabe bai, igual oinen ezela elikatzen egin beste gaztetxoan izanean moduan, orduan igual, erreferentzia be, hor pixkat berrizak galdutan nabil, eta orduan izan da pixkat, orduan genitxoan erreferentzietara pixka bultatu nahia, eta gero, norberan ganpetza baita zelan, egin eban kantua gero zelan, igual kantu batzukin harritxu eta gelditzen zara, orduan bat, egin zelan egin eban kantua, eta pixkat, hori pixka bilatu nahian, enborran da, ez dakitolako kantuetan pixkat hori iguali igartzen da. Apur bat, norberan eragina topa pixkat. Ez dala erreza ezin da kantu bat oin dela 35 urtein moduan, baina hori pixkat intriga eta zelan metxereban hori eta pixkat hori bilatzen.
Kantu berrietan taldearen betiko esentzia mantentzen da. Abia puntu bezala, heavya, trasha eta metala. Eta bidean, gitarra zorrotzak, bombo bikoitzak eta melodiak. Gure esentzia da. Bai, esentzia da, ez? Bombo bikoitza, punteuak, riff askarrak, riff mantzuauak, eta bueno, gure estilua, benetan guztiz aldatian eko bagen duen, ezingo genuke. A ber, igual infinituan kantuak ez daka zer ikusirik beste diskoakin, da, bueno, gaitasun hori bai badakagu, ez? Baina benetan sentirazten gaitxu musika da, esan duzuna, ez? Azkenean jaso genuna, ez? Hasieran pixkat metal klasiko hauak gero jazinean trasa entzuten, eta pixkat horren izla da. Hori lehen komentatu dutena, abesti oso elaboratua dira, eta 11 abesti berri, bueno, 11 igual danak ez, baina oso kaineroak eta elaboratuak eta Zutagarren esentziarekin, ez da gizan esan. Ez da bakarrik 11 abesti berri erdera esango zana más de lo mismo, ero ez dut uste hori danik bez, esentzia horrekin bai, baina oso landua daude, orduan ez dakit horrek ematotzabe bai. Nik uste dut, igual beste diska batzutan, igual maketa eta grabatu dugu lokalian, netozan igual nik ordenagailuak inda, hori oso ondo dau entzunalizateko, baina ja abiadurak eta ja hasieratik esarri behar dituzu, ez da, eta bizi hau etxezara abiadurak eta jotzen ez da izan zen. Eta disko honetan igual bai saiatu gara gero grabatu, ez? Lehenengo kantak eta landu, eta bateriak ez programauta da ona imitatzen saiatu baizik, eta Galderrek egin dezala berak usten da bena, eta Xabik egin dezala berak usten da bena, eta Igorrek egin dezala berak usten da bena, eta nik uste horrek aberastasuna handia eman duela. Pero benetan, abiadurak apurka igotzen zoiaz bebai, eta egitez, klaketaren abiadura. Zeia, hasieratik egiten badozu hor, hasieran ipini badozu abiadura, eta igual pizkaten gainozua da gero zuzenera begira, ero jotzerako orduan, ez, igual, gero entzutozu diska, eta ostras, motel grabatu genuen kantua. Eta ordu asko baterixakin, eta, bueno, gatu esan galderan igual jotzen ordu askotan da, eta nik uste baterixa adibidez oso landua da, hola. Aitorrek sortzen ditu kantuak nagusiki, baina lan honetan Xabiren parte hartzea handia izan da gitarra konponketetan. Gitarrak eusteko berriz, erabateko base ritmikoa osatu dute Galderrek eta Igorrek. Denbora pasatu danez sorkuntzan, lehen komentatu duna noiz hasi garan, eta ez genuen burua presionatu pentsatzen, ez dakiz urterako, gogoa genuen ateratzeko, baina beti zeratzen gara, gu garan ez disketxia beti izaten dugu, bueno, aurten, urrengo diskoan ez gara estresauko, egingo dugu denborarekin, gero azkenean beti bukatzen dugu urduri eta holan ez, baina bueno, nahi duten esatea, orduan, ideia horrekin da, gero konfinamentuan eta gertatu zen, orduan gero hemen prozesu nahiko luzia izan da, eta orduan noizian hartzen itxoan igual mobilan grebauta hemengo ensaio batzuk, eta bueno, etxean buelta batzuk ematen. Hori behin esaztan etor, venga, hemen atera zuk hor nota batzuk eros dakiz zer, da, bueno, mobiakin grebatu neban, da ribini nintzen etxean bueltaka, eta... Bai, hori da, lehen aipatzen nabana, ja maketa grabatzen badozu, normalian maketa nik grabatzen dute dana, bat batzu programatu, eta venga, gitarra bat, eta bigarren gitarra, eta normalian, diska askotan nik eta ditutko konponketak, eta Xabik ikasi ditut, baina inguan aipatzen eman moduan, lokaldeko zera izan da gehiago, eta orduan igual konponketa batzuk bai nitsuan igual argixau, baina ez nekin nian, berak sartu da beran zera, eta... Osatzuk probatzen joan nintzen, da, bueno... Infinituan adibidez super ondo gelditzu da, esan gitarra pasada bat, hori eskatan buru datuko, ni beste zer batzuk omen ditzuan, eta sarrerako... Hor gainan nik handin mazintxu da. Arrepaturiko den, arrepaturiko den zuk ez bai. Eta, bueno, bilditzen bueltaka. Eta besteak infinituan da ez izan zen gehiago, asko gustatzen jaten abestixa, eta mendikan grautara eman, etxian eta orduak sartzen, gabez gelditzen nintzen, bueltatzuk ematen, da eta, ez neban ekarri, ja nahiko landuta auki arte, ja estudiotik nahiko urbil, bai, nintzako bai honitzen apur bat urduri, zelan nintzatu zuten beste belarriak, ez dakiz. Aitorre Sarpe ipiniko zoan? Bai, ez iran izan gitarra batzuk hemen hon itzala hilabetia jotzen, orduan nibanek izan erendako beberriza zala, ez dakizu, euren belarrietako. Beberriza da nian beti ekarri zazula. Claro, nondi datora, ez? Baterizak egurra ematen dau
asko, egur asko daka diskonek orduan presentzia oso nabaria da, ez? Nik uste dut galdera askatu indala asko bai jotzen eta gero kantak egiten ibili garen denboran eta igor da, ez da gizaran esan, makina bada, izugarri zara ze restasun dakan eta denboran zen golpia sartzeko eta pasada bada. Eta jotzen da, estudizuan da, seguridade bat mototzu badakizu segidoan grabatuko dela, toma baten etxen da, basu jole hona dakago bai. Ahotsak eta azpiahotsak dira taldearen beste ezaugarri nagusi bat. Aitorrek maisuki abesten du, batzuetan gogor eta besteetan leun, kantuak agintzen duenaren arabera. Eta azpiahotsetan ere, bada berrikuntzarik. Bai, eta kantua dauz era baten abestia eskatzen zuela eta beste era baten. Naita igual bai da pixkat bilatzia zati indartsuak eta melodikoak, hori igual bai da naita, baina ja zelan abesten duzun bakoitza igual kanta berak eskatu da belako, ez dakit zelan esan, hori zen esen adibidez, bukarak hori ahots bikinguak dira hasierako gitarrak egiten dutena, ez? Ez dakit berriro gitarrak egitea igual pizpigarra raro esan da, ni etxenoan lokalian amet, la, eta holan, eta gero holan grabatu dugu. Ahotsak ikusten nena Aitor grabatzen estudizuan, normalian, hemen lokalean bat entzun duzu. Superatzen duzu, igual estrabiotan ingo duela duoa, ez dakit ez. Eta batzutan, igual geratzen da, eta ikusten duzu, eta igual zaten duzu beste pista, eta azten da, hirugarren ahotz bat sartzen ez dakiz da batzutan sortzen da korua, ez? Eta justo bi punto horietan zu bikingo horiek esaten zuzena badira abez batzan puntu hartzen du, ez dakit esan, eta gero nota luzeago esaten hori da, ez, baina prozesuan nahiko antzerako igual beste batzutan, igual bebai da osilua ahotze, eta ez du igual hain abez batza puntu hori hartzen, igual garbixa bat melodia gaitxik, ez dakit esan, esan partia ez dakit. Bai, eta, egizia esan, gehiagotan errepikatzen dut igual ahots berdina, hiru aldiz errepikatuta dago, eta gero berdina autaba bat berau, gero duoa, gero tercera bat, gero quinta bat, baina horrek bai errepikatu orduan jende gehiago gazan moduko sensazioa. Eta okorru horretan dauz, ahotsan neria dia, baina igual dauz, amabi o ez dakit. Bikoiztuta, partiturako itzaro. Ez genuan pentsatu koro bikingo batzuk enbia ditugu. Eta nola ez, taldearen disko guztietan bezala, badira balada pare bat, eta horien artean, infinitoan kantu ederra. Heavy metala eta gartu genuan hori, eta ezin dugu kendu, puntuak oso raru da, badauzkagu agur jauna eta rotafletza, igual puntu horik ezaken kantu bi horrek izango dira. Eta punteo barik eta ezin dugu erraro etxekako, hartu patroiara esaten dena hori, estilo hori, eta lan jarretzen dugu. Bai, eta besti lasaiena beti onda disko guztietan bat, eta igual, eta bestela zer desberdina, Maitasun ere pasioa diskoare behortuko bat urten zan, ez? Eta esaten genuan, ez? Diska bakoitzan normalean 10 bat abestitik batero izaten da apur bat lasaitxo, esan genuan, 10 diskotik bat, ez? 11. azala. Eta beti izaten dugu piguntxoa moduan baina, daka velocidade hori, abiadura hori, ez daka bateria eta, baina egurra badaka, ez da izan, ez? Eta, sin más, eta hemen beste hauek lasaitxo dia, baina nik gustatzen jakuzela pila bat holako gauzak egitea. Ez dugula egiten ere, egin behar da balada bat, ez da izan. Niri abiadura izugarri gustatzen jata, aprea izugarri gustatzen jata. Baina goratzen naiz infinituan, zenbat ordu sartu ditxuan etxean, hori arregloi topatzen, eta hori da oso gustura neguelako abesti horrekin entzuten da gozatzen, ez da izan, ez?
Gero girua sortzen da, bai, kontzertutan, oinek aitza eta baraldia jotzen dugula eta egit, ero jaiotze basatia eta jotzen dugunean instrumentala da, baina gitarra garbitza esate dituzu eta ez da gitarra, azten dugu beste... Bai, variedade gehiago, ez da izan, dosi sabe hor sentitzen dugu, ez dugu sentitzen 10 baladako disko bat egitea, ez? Belarri xapet eskantzatzen dut, ez da aldatu egiten da. Izan beharrian dana demora guztian, abiadura, igual ere nekatu egiten du, eta tonoak ez baditxu, keston buru jana ukitzu zube tonuekin, ez? Tonu desberdinetako abestiak egiten, bestela monotonia puntu hori sortzen da, ez? Hori horrela epurtzen da, ez? Hamaika kantu bildu ditu taldeak ordubeteko iraupenean. Metalean ohikoak dira kantu luzeak, eta Zutagarrek inoiz egin dituen kantu luzeenak egin ditu diskonetarako. Irrati formulek exigitzen duten denbora bikoiztu dute zenbait abestietan. Hombre, onartu bia da, askotan enbidiak ikusten dutela, 3 minutuko kantuak, emoten da luzio bat diala eta super kompletua moduan, eta ez da, 3 minutuko zatu da hori, ez? Baina ez dakit, onartu bia dugu, erlojuari begira ibiltzen garala, baina horixen naizek, 6 minutu, 6 hogeixa, diroten da. 6 terdi, 6 terdi, eta kantu hola, ze biotzagu, zelan mozten dugu hau, ezin dugu moztu, du erdixa, baina txeken dugu zagu, 10 segundo, 20 segundo, kantu hola da, eta bai sensazio hori, ez gara igual horretan komerzialak, ez? Eta hon zuzenean joten, igual burutik hori pasau da, ze ondo, ze inork ez dozu sentitzen inor daola sensazioak joa bukatzen da kantu hau, ez? Ez dakit zelan, bidaiatzen doian ez kantua,